Bueno, Madalena, zela da kasu izena? Zela, zure izena osua zela da? Madalena? Madalena, Artetxe, Arrieta. Arrieta. Ta oain gaur ez zubeltzu zarren. Ta nungua zehazu? Ni Arruakua. Arruakua. Baserrin batekoa? Baserri batekoa? Bai, baserri batekoa. Nola izena zuan? Izena, matraka, zaten joe. Ara! Ez izena du. Matraka baserrixan? Ez. Ez izena? Baserrixan ez izena? Matraka? Etxera uzi da, izatez, baina bi gizonek kabilan aibentzien lanien da, azarra benimentzien da, atakadiz, zerbentzion da, iberz matraka. Ala pilitako izena bentzen. Ara! Earra hori, matrakanekuek ordun? Matrakaneko esaten joe. Earki. Eta eskolatan noa jute zinen? Arruan guian, bertan, urrien, matrakanetik hori. Bertan aldo, arrua goitik urre do, matraka? Bai. Bai. Eta maixua eta ze zautu zen duen, maixua? Maixua, Cesario Erentxun. Cesario Erentxun, nungua zan? Ba, ez dakit. Han bizizan, arruan. Bertan, bertan bizizan? Kanpotik etorriteak izango zuen, baina. Eta zeitxe zen duen, erderaz ingo zen duen, ez? Erderaz? Erderaz. Kastillanos? Baina guk ezken dekio. Karo, karo. Da, ikasera ezken durazkoin. Ez. Zeote zinaten, isil-isilik? Isil-isilik eskolan? Bai. Bai. Ta, zigorrak eta asko, kastigau itxezi zuen? Euskera zikietik eta kastigau? Ez. Ez. Ezken jo kastigau. Ezken gekion da. Bai ba. Zeingo zen duen ba? Ez? Gutxi itxezan orduan. Batez. Batez. Euskera da. Bueno, lehenengotik bolara izan zen bai. Euskera da. Erderazkoa? Erderazkoa. Eta geho pasamitzen berriz. Geho Franko... Bai. Geho Franko zarralde judien. Bai ba. Orduan berriz, Orduan besteak. Besteakua berriz, bai ba. Eskerrak aldeintzuan areke. Oso ondo. Geho komunixua eta nun nintzen duen? Arru goian. Arrua goixan. Komunixu txikila leheneko eta geho ondeia. Bi izateatzia ba. Bai, bi. Eta geho, ni zestu horitzen, neskame. Eta itxenuen goizien, umia zaitu, eta arratzaldien ez. Goizien eskola jun, eta arratzaldien umia zaitu. Betu? Zertzan, etxen baten, etxean, etxe baten? Bai. Eta lota bertan, eo geho lota etxea? Mexiko dira, zestuan Mexiko dira, jutelitzen eskola. Arratzaldien. Jesus ez, goizien. Eta arratzaldian umezai? Umia zaitu. Eta geho zeintzen duen? Zubeltzu zarko maiorazko ezautu zen duen geho? Zer? Zubeltzu zarko maiorazko ezautu altzen duen geho? Zubeltzu zarko, geho eskondu dutzen, da, 6 ume. 6 ume intzen duzen? Izan ditut. Erromeirata noa jute zinaten? Madalena, erromeirata. Erromeixan da? Elorreia. Erromeixan. Erromeia, gutxi jute ginen, erromeira. Bai. Nun ezautu zen du gizona ba? Gizona etzen duen erromeixan ezautu? Bai. Jungo zinaten orduan? Bai. Zestuan bertan da, arruan eta? Arruan, bertan erote zen erromeia. Han ezautu zen duen. Eta geho, eskondu? Itziarren eskondu zinen, o zestuan, o nun eskondu zinen? Nungo elizan eskondu? Arruan? Eskondu bodia? Itziarren eskondu zinen. Oso ondo. Itziarren eskondu, Biximoni bazkaldu. Ondo! Kategoria, orduan hori? Orduan ebazan, kategoria. Bai, orduan izango zian, batzu kategorikuak da beste batzu gutxitxuo. Eta geho. Honea, geho. Biajea ginen, Zaragoza. Oso, Zaragoza guntzinaten biajea?
Trenian eo, autobusian, o? Trenian. Trenian. Bai, orduan trenian jungo zan? Ez orduko txeik eta... Ez ba. Txeik. Ez ba. Eta? Hola xe. Gio Zaragozan. Zaragozan, ze iruditu orduan? Ze ikusi zenuen, Pilarika, igual, Virgen del Pilar, ikusi zenuen Zaragozan? Pilarika o bada ba, Zaragozan, Ama Bergina. Ama Bergina. Haura eta ikustea eta? Haura ikustea juntzinaten? Eta bat, azte beteo pasaren dut. Ondo. Itxea eta. Ondo. Gio lan hain da lan hain. Gio lan hain da lan hain. Umi hain da lan hain. Eharra, dana lana. Umia itxi ere lana, dana lana. Ez txekila. Hombre, zenbat ume eukituzu? 6. 6 ume. Oso ondo. 6 ondo daure. Bai ba, 6 ondo daure. Bai. Hemen eukite dituzu bueltan gainea. Hemen bueltan ibiltzeiala, orduan ondo. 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 Bai ba. Danak jaiero zabartortzei etxeare eta. Oso ondo. Amak ustea. Hombre, aitu, etorri zinean argindarri ba altzauan hemen. Argindarra sartuta zeuan, elektrizidadia sartuta zakazuen. Ni akortzen aizela. Basauan. Baseon. Eskaza bai. Eskaza txaituan, ezia bazan. Karo. Argipe. Argipe, hori da. Beti kandela bila. Karo, kandelakin, hori da. Kandela nahiko dut zen ordu, kandela. Bai ba. Medikatza idu. Hoixe. Da, gero, kandela piztuta, arekin oko jurare homer da. Karo. Paolak inda. Bai ba, Paolak eta, bai ba. Argixakin hemen gainea itziarraldian beti gaizki argixakin. Oaintxe, onduen argixakin itziarrene. Bai. Oaintxe. Bai. Urte askuan aizia jotze zueniene beti argiri gabe. Bale. Erderaz hemen iti altzan, Madalena. Erderaz eta entzute zendun hemen, o eskolan bakarri gutxi? Ne gutxi da gehi. Zestuan igual geixo. Zestuan egon zinean, ez. Orduan, balnea isu eta egongo zan ba. Bai. Martxan egongo zan ba. Han kanpokuak eta etorriko zian. Kanpokuak eta etorriko zian da zestua. Udaran da. Udaran eta. Urak eatea. Bai ba, eatea eta bainua gartzea eta. Bai. Han movimentu handi zian egongo zan. Bainu itxean, hori izan. Bai, bainu itxean egon zinean? Bai. Zerbitzen o... Zerbitzen, bai. Orduan, kanpoko tente hauek eta ezautuko zen zen, madrileinuak eta sasoe hartan. Asko jendia. Etortzio omentzian? Oiak inda. Karo, oiak inda. Neskamelanak, ordune? Neskamelanak. Bai, ala izate zean? Muy bien. Eta gero, honea etorri, eta hori, umiak eduki, amentxe. Amen, berrez, zera, jute gidean, ez nire, deba bata endun. Claro. Eunero. Amendik, oinez jungo zinaten ba, eo kotxiakin. Oinez junda torri. Oinez junda etorri. Amendik deba. Claro, astuakin igual. Bai, bihorra eukitzen ona. Bihorra sakazuen ona. Eta, ni hauntzez nien, eta geho gainien tortzen ditzen. Karo, hori eharki bueltia eharra. Ni, baina gurien ama, nego amazana, gizena zan, gizena. Eta arek beak fundezat, gauza zanien. Karo. Baina, oinezura. Bai ba, eta etorri de, oinezin. Eta jartzen behin. Etzan ioko, bihorrea etzan ioko aurra. Ez. Eta gainea, itxeren dut, orduan, urik ez zitxien. Hori izan behar nuan bestia bai. Eta jute idean, deba, eta bueltan, oinez, usartza. Bai. Aldien, itxurre diezan. Han marbentxe garbiu, urez bete. Bete eta itxea ekarri. Hoi da tarramentua. Gaizki oituta gaur guaine. Gaizki oituta guain. Jesus. Humorre. Boa. Oso gaizkire. Eta geho, behan duo, igual ura etorriko zan ja itxea. Itxea iguardeiat. Karo, eguardirako, handi buelta, eguardirako etxea.
Bai. Da geho, batzako lanak, Gero arratzaldien berz hartajorra igual. hartajorra igual, bai ba, hombre. Ta umiak atzetik arrastaka, zeurekin, ez? Umiak atzetik zeurekin, haieke, ibil ninbiak. Umiak txiki uien la, Claro. titzean da uien la, eta deba. Handik etorri ordurako berriz titi eske izango zentu zen? Orduan, Hombre, ordune, zehose. orduan bizita. Bai. Oaine bizi, Bai. Baina oin beste komodidade batzuk, ez? Oin zuk janbixo handixa ikusiko Ordu zendu. sasoia. Ordu sasoia ere, bai. Baina oain errestasun geixo, Bai. Oin bizimoa, oine inin behar baina. Oine leku askotan inin behar. Oaine inin behar baratzan da, Bai. okoiluan da. Oaiko biziera gauza ona da. Bai, Ze, dana atien, bai. kotxia atien. Dana, enkargo berba, telefonu ere bai. Dana, itxetik itxeko mon. Bai, bai. Dana eskura. Itzuarzko aldia da hori. Bai. Baina haure ikusi dut. Bai, hori da, hau ikusteara jauzea eta oso ondo. Eta lehen garbitzeko, erropak eta garbitzeko eta Jute gineko erreka, hor behien erreka do pasatzea, bi horrein hartu erropak eta erreka, ura, erropa garbitzea eta. Gio, haiek hartu, garbitu, eta berrezegora. Berretxe. Berrezego itxea. Ze, ura kartzeare, Bai, bai. angunien itxurre gabazan da, handik kartzeen duen. Jo. Geo, jarretzetxuet, denpoak imaina. Bai, eskerrak jarri zituen. Bai, eskerrak. Alde harra jarriko zenuen. Bai. Zezuke hainbeste umekin erropa pilua eta abarra izango zen. Erropa pilua eta umiekin da abarrakin da. Bai, erropa asko itxen. Bai, Garbi hubertan da, zabalduta, bai, batzuk erditzek hauta txezien, itxe ordurako. Karo, bai, etorri ala, zikau ingo zian. Gerra sasoeko kontuik akordatzea altzea. Zeki? Gerra zibileko Gerra, kontuik. bai, nahikoa akordatzen naiz, Bai. Zeuk izen duen. Asko jarri zen duen, gerra. Asko jarri. Zuen etxetik eta gerra eta juntzian. Bai, niz ez duen egon. Ordun. Eta denda zea bat, perfumeria horako. Bai. Igual jakiko zuzestura, hori ez da obra baina. Zertzan, kaliat, pasara antxez zeon da, eskapadetien, gorriak eta pasatzen ziren, eta gehauzien egun baten, eta gizona bertakua karlista zen. Eta ez da gindun, goiko teiletuko iskutan zen beha, eta denda gehauzen, eta denda neskamia egun behar. Karo, eta hura eskutauta, bestia gantza biltzalako. Honi atia gozen da, honi zata. Sartu ziet, eta hartu eskapadetien dik zeak kolonieta. Koloniak eta hola? Bai, antzauren gauzak eta kaleak tiretzen zituen, puskatzeko. Ez latzietik. Bai, ez lagatzietik, karlistiei ezerre ez lagatzietik. Akua. Bai. Akuatik pasatzen ziren da, ganauak bai akuan hartuta. Karo, maneja. Marrua zan. Eamate zituen. Eamate zituen, eurekin. Oiek ikusi ginen. Bai. Gio zuen itxetik eta batemat juntzan gerra o akordatzen zehazu? Zuen etxetik gerra batemat junda o... Bai, mutil bat hotzak, iruan nahi
zien da, bi, txek, harrapozitun, eta bi etxeola batek eta bat, eta bat ebantzakut, da, 6 urtien ibili zen. Rekete, Bai, etxarraketia baina, karo. Hane amatzen? bai, azpetitko batzuk da, formau zen, eta eman zen. Eta geho, etorri zen bueltan etxea? Bai. 6 urte horiek eta geho, ondo. Ondo torrezan alare. Ondo. Zeuek zenbatan nahi arreba zinaten? Zeuek zenbatan nahi arreba arruan? 10. 10? Ai ama. Ai ama. Karo, morroi, neskame eta morroi eta ordune partiu Beti berdozian. neskamet da. Bai ba. Zertu, eskondu indian arte, danak etxon etxine oteik eta... Ez ba, dana mantentzeko etzan eongota. Gio, etxea etorri eta etxienen eskame, hori eukitze duguk, etxienen eskame, pixkat, lana inda. Lana. Bueno, oin ingoizue, oin zeurin eskametza ingoizue. Oin zeuri ingoizue zela lanak, ez? Oin zeu lanik inbiarripe zeuri ingoizuela. Lana ze? Zeuri ingoizuela lana. Zeu lanik inbiarrik ez oain? Ez. Lehen nahiko egin da. Eta ez gauzoare oain. Ez ba. Baina gauza izan nahi zen arte, bai? Bai. Lana. Beti zehose. Zukaldian espaoko luan, oba atzan, oso. Zauaren, amigo, atitei ni tatzora ertanezka guztu etxetzien. Karo. Naiz etxien inbeo. Bai ba. Zeuri gustatzen zitzatzun, sooko lana? Sooko lana gustau, zeuri? Bai, gustau ez, baina ininber. Ininber, hoi izatea. Gara jatikoa karreta. Bai ba. Hane esku bat bota eskio guztua izango zian? Naiz da etxeku egin behon, hane lana galanki? Zer? Souane lana galanki izango zala? Lan asko? Bai. Bai. Bai, bazerre ondila da. Bai. Lan asko. Asko. Zeukidezue, beti ganauak egon dia? Beti ganauak? Bai. Zu bai. Beti. Bai. Ganauak eta oain gehiago. Oin geixo, bai. Gutxien bihar danean, Gutxien behar danean ointxe geixen. Bai. Eta batzako eta eramate duen deba edo esnia bakarrik? Esnia eta arrautzak eta. Arrautzak eta. Baba eta zauan, zorreien zeona. Hori da. Eta han zertzan, azoka eotezan, deban, azoka edo etxez etxe? Deban etxez etxe, jute zinaten? Bai, ez dira partitzen. Bai, marmikiakin. Gero, falta zan ekarri eta... Bai, errekauak ginen pasaran da? Bai, errekauak ginen da itxea. Gero, nuzkoen ura hartu, eta itxea. Ia zelane. Ia zelane. Erraz esatea, Bai. Lehen esatezuna, gu kotxiegin atzea aurre, erraz, enkargu danak iten da. Jo. Bai, atiere kotxien zarta junda, zubairare jute ginen da, hane. Arare oinez. Arare oinez. Oinez. Lehenengo kotxia noiz ezautu zenuzuk amen? Lehenengo kotxia noiz ezautu amen? Ekarri edut, 70. 70, lehenengo kotxia ekarri zen duen. Bai, zea, semia, soldau, juntzat 70 da, orduan. Horre, txoferrik azita. Bai, txoferrare bihar, kotxientzako eta? Geo aitiak eikazun. Bai, aitiak eateazun geo karneta? Bai, nire gitzunare. Hori da? Ikatzizun da. Ondo. Horreke aldia, horreke kriston aldia ingozun? Horreke errestu dana, ez? Kotxiakin aldearra. Geo jute ginen. Biloke haien da. Bai, euna pasatzea eta pixka librautakoan, bai. Bueno, ondo, hori ere ezautu bazen duen? Ondo? Bai, ondo. Bai. Osasuna eukideuta. Bai, horrek asko launtzeu. Horrek asko launtzeu. Gizonak
etzun bronkiluak Ah, soldautzen, gerran ibili zen ugare, bai, ba. eta bronkilua gehauz Bai, itzaizkun ba. da. Makalduta geldiu zitzaizkon. Makalduta geldiu. Bronkisuetakoa geldiu zitzakon. Bai. Gerratik buelta. Bai, Bai. Oso ondo. Bueno, nahikoko du, nuzkeo, bai. Ondo, kontu polipolitiak esan dituzu? Kontu politiak gaitu itxula? Bai, Bai. Ondo zaudezu? politiak ez dakit, Bueno, zeuriak oieke? pasatzeiena, Pasatzeianak eta pasaudianak. bai. Hombre, oso ondo. Bueno, ba, nahiko izango dugu igualo. Bai, bale. Eaki, eskerrik asko, mila esker. Bai, Bai. ete, Ai ama, zaizu, ai ama. Ondo, eskertzea. Ingo deu, hau gordeko deu, eta betu zure testigantza gordeko deula. Bai. Egon nintzen, zela, gero Hernanin, hola, bueno, nire amonan garaiko jendia eta hola, galderak iten da. ez da jo daitzen. Nik esplikauko ja. Bai, Bai, tranquilo. ez. Nire amona baliarraingoa zen, nire amona. Bere amama baliarraingua. Baliarraingoa, eta beak kontatzen zidan nola hartua txikitzeko errota juten ziala hartua txikitzea, eta alegia juten ziala, eta holako kontu pilo bat galdetzen izkion amonai, eta bueno, oso interesgarriak. Bai, Interesgarriak. hombre, hau edanak. Bai. Bai. Zuek hartua aletzean noa jute zinaten, lasturra ez? Hartua aletuta geho xeetzea noa juten? Bai, Lasturra? Lasturko errota? Ez. lasturra, Ez. ez. Nuntzan, errotia? Zestuan, Ah, alberdikua Ah. zan, errota, eta handik katzen dugu. baina etxeko hartua eamate zen Bai. duen? Bai. Etxeko hartua banda, irinek karri. Karo. Eta geho, hartua Bai. eta irinek zehatu. Etxeak edukat labia. Etxeak, hola, entran labia haundi eta Bai, ba. Angeo. Antaluak, hartua, ez? hartua, Bai. da, hogei ere bai. Ah, Itxen, guri nire amazanak itxezitun. itxe zitun. Labian. Hogixak eta labian. Etxeako hogei eta Bai, ba. hartua da bai, eta hartu ez ere gozo izan. Ba, oine gozua di horiek. Oine. Nire amonakin baserrian talo pilo bat, taloa asko jango zenuten. Baliarra den, zer. Ramon ez zen. Ramon. Ramon. Galera niko dieta. Bai, nire amona zen Ibiurko presakoa. Baliarrain baino bekaldekoa, Ibiurreko, zerrategiko. Lasarteko, zer. Bai, Alaba, amentu Bai. dori. esan dit. Bai. Lasarte bizira eta Bai. horren iloa edo, balriarra. Baliarrainen abetxu. Bai, Abetxu. Bai. Horri biltzen ginean, amonak erakutsi zian taloak iten, zean. Txapan. Sukaldi, txapan, Talua. taloak iten da, amonakin ibiltzen nintzen. guztoa ez, Bai, saltzat. bai. Niri gustatzen Hemen ibiltzeia, Bai. Zaila da, oin eitxitugu, Bai, oine mantentzen de, hemen mantentzen de hondik, bai. da handik hartzeue, Bai. zera, Irina. irine, Bai. Arto irina nundik, zestuatik? Nundik? Guk, ez da beraio, Ah? beraiotik, ez da abe hartzeue, Bai. alaba honeke, Kartzeu. Gu lasturku hartzen dugu, gu lasturkuak initxeitu taluak. bai, Bai. itxiren taluak, askotan tie gurien,
Bai, ba. Egualde izan da donien. Oain kapritxua, baina oain kapritxua eta lehen aurexe jateko, Bai, izango zen? bai. Bai, ba. Jende gusto jateu, Oin bai. txistorra eta Nei esaten zian, gero amonan anaiak, etzun taloi jaten, Ja, ze hainbeste jantzitun, Bai, ba. ja nazkauta zehola talokin, ja beteta. Hainbeste jantzun taloa, ja etzula gehiago nahi. Bai. areketzu nahiko. Ez, Ez, hainbeste gurean. janda. Gaztetan janda, Bai. asko. Gurien ebado seme bat, etzaio, talu gustatzen da. Hemen taluekin behar ditula aitzeunen, bueno, ni orduan santuan ahun berko. Bai, ba, bazkaltzea, Baina, erki hogilek jateu, Bai, claro, txistorra generua egon ezke hori santuan da. ahun be. Vale. Eskerrik asko. Ba. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai, Gustua egon gea kontua gaitzen. Gustua egon gea kontua gaitzen. bai, kontu zarrak. Bueno, benetakoak, pasautako Bai. kontuak, ez dia horre pelikulak ez Ikuskiakuek dia. eta pasotakuek, bai. Oi ba. Bai, Oso ondo. Bueno, Eta zorionak. bai. Zorionak. Gaina Bai, entzitu, asko. apirila goeta marrian, ez? Apirila goeta marrian nintzen duzen. Bai. Ja, 100 urte eta 100 batzuk, daskatzu. Bai. Ja. bai. Bai, ba. Earra. Jo. Bueno, oso ondo. Ez zaitu geixo molestauko, honezkio bazkaltzeko ordua ere izango zuta. Honezkio bazkaltzeko ordua, 12:30 diata. Bai. Bai. Gurien Jose amabiten tortze, Bazkaltzean? bai. Baina goiz zeiretako, Oi ba. Haiketa. Bai ba. Gana. Bai ba, orduak dana goizuo, horrek, bai ba. garaua bitxuta, Bai. gobernauta gide bakarrik, Bai ba, oin bakarrik, zer diela daitu, bai ba. Eske lan asko da, Lan asko. Baserrin, lan asko. etxekuak eta Bai, baratza kanpokoak eta eta- animalik bai. eta Bai. denak eta... Bai, gaina hemen semia eta bizidia hondi baserritik. Bai, Hondik, bai, Bai ba. Kiston okoilua dake, ganau pilua. Zandu, kenduin bitula eta oain ekarri menditu eta Bai. danak herrietak amendazka eta eharra kontua. Ez zinetzi, Ez inetzi, bai ba, gustau iten da. Azkenian gustau inbertzatzu. eta jubilauta do, Bai, baina, bueno. kendu imer, laizte. Mari Joseke Bai. aitziki asko dakata. Bai, areke nahikoa. Besteik ez da. Ez, bai. Zemia lan aitzauta ez da, gana hori. Ez daka, ganauen aldea ez do. Ez zailo gana hori Ez, hiltzea, bai, ibili berra daka, baina. Azkar asko gainean, Ba, itxetxu. hombre, hanka pixkorra geukoitu horrek eta, ba. Oso ondo. Bueno, vale, perfecto. Earki, goxo, hombre. Zuare, erra. Zuare, arra. Estimaude, kanpoko freskuratik. Bai. Oso ondo.